Demografia, gizakien herrialdeak aztertzen dituen zientzia da. Haien dimentsioa, egitura, bilakaera eta ezaugarri nagusiak lantzen ditu. Migrazioa, demografiaren ikuspegitik, giza baliabideek lurra azaleran egiten dituzten joan etorriei esaten zaio. Bi migrazio aukera daude, inmigrazioa eta emigrazioa. Beren lurraldea edo herrialdea utzi eta beste batera joaten diren pertsonei esaten diegu emigratzaile. Beren lurraldea edo herrialdea utzi eta beste batean bizitzen jarri diren pertsonei esaten diegu inmigratzaile edo etorkin. Emigrazioa, inmigrazioa hasten den unean amaitzen dela esan daiteke. Esate baterako, demagun txalupa batean 50 emigratzaile afrikar datozela Europarantz eta bidean hiltzen direla ondoratuta. Emigratzaile gisa atera ziren Afrikatik, baina ez ziren inmigratzaile izatera iritsi. Gauza bera gertatzen zaie, Europara iritsi eta atzera euren jaioterrira bidaltzen dituztenei. Ez dira inmigratzaile izatera iristen. Gerra ostean kanpora joan ginen emigratzaile gehienok, esku artean geneukana eta pasaportea baino ez genuen eraman. Ez lan baimenik, ez beste agiririk. Gauzak aldatu egin dira, baina gaur egun gurera datozenak ere helburu bera daukate. Miseria saiestea, guk bezala. Ez dugu inoiz antzi behar, gu ere etorkin txiroak izan ginela. Ezkutukoak eta legez kanpokoak. Arrazakeria ez jakinen kontua da. Gaur egun, aberaskilo bihurturik datozen etorkinak zintzo-zintzo etorraitezela nahi dugu. Kontrolpean, guk egine iztitugun lanak egitera. Europatik datozen etorkinei, hemengo hiritarren eskubideak eskaintzen zaizkie. Beste lurraldeetatik gatozenak berriz, langile merke gisa erabiltzen gaituzte, zuek egin nahi ez duzuena egiteko. Hemen bizi garenun etorkin gehienok, pobreziatik, miseriatik, eta hainbat kasutan gerratik ihesi etorri gara. Eta arrazoiak hor dirauten bitartean, etorkin jarioa ez da etengo. Etorkinen inbazioa diozu? Etorkinek ez dugu inbaditzen. Iritsi baino ez dugu egiten. Inbaditzeko gerra gogoa izan behar da. Boterea, armak, menderatzeko grina. Eta etorkinek ez daukagu alako asmorik. Etorkizun hobearen ilusioa dakargu, garapen gogoa. Miseria desagarrarazteko grina. Gaur egungo etorkin jaria gelditzeko neurririk eraginkorrena, lurralde txiren garapenari laguntzea da. Lurralde aberatsetan, pilatzen ari garen aberastasuna modu zuzenagoan banatuz. Ziur egon, hori eginez gero, guztiok biziko garela hobeto. Mundua eskuzabala da, guztiontzat adina dago. Gainera, lurralde batetik bestera joan ahal izatea guztion eskubide ukaezina da. Eta jazarpena nozitzen duten guztien eskubide ukaezina da,
asilo politikoa jasotzea.